egia da, puntu honen beharra mugimendu feministatik bazela urte batzuk ikusten genula ez ginela gai, asamblada bearen eko talde txikia eta nire asambladako kide banaz, eta guk jaietan hartzen ditugu, asambladako kideek hartzen ditugu ja nahiko lan txosna dugu, egitarauan ere beste ekintza batzuk eta egiten ditugu, eta bagenun nolabaiteko ezinegon bat edo, indarkeria matxista kasuak ematen zielako, derasuak gertatu izan dielako xaniste honetako testu inguruan, eta udalari eskara egiten zitzaion mugimendu feministatik, laguntza bat bergenula indarkeria matxista hoiei erantzuteko, eta bueno, bada denbora bat jartzen zela baita ere puntu more bat plazan, eta bueno, horrain bat gaien inguruko informazio bat ematen zen. Bino, bai ikusten genuen, arreta modu integralago batean eskaintzeko beharra bat zehola, eta pixkat hortik sortu zen balorazioa positiboa da, iruditzen zaigulako zerbitzua beharrezkoa dela. Bereziki, lasaitasun bat ematen duelako herrian ohi badakagula jakitiak. Egia da azken 2 urtetan ez dela erabilera, ez da salatu, eta hoi, berri hona da, eta hoi nahi dugu urtero, ez? Bete esaten dugu, espero dugu bertan lanean dauden adituak aspertzea, seinale hona izango litzatekelako hoi, bino ematen du nolabaiteko lasaitasun bat zerbitzoi badakagula jakitiak, ez? Gauetan eta egunez baita ere.